Kaixo, txorinetarrok, eguerdion gaur osteguna, zigor. Beraz, aitzakia, bakizu zetarako? Esan. Frigorifikoan zaukagun, sobrasa da berriz erabiltzeko. Zerozen horrelako pote bat, horrek... Eman digu jokua baina. Eman dozku, baina eskaratara geratzen da? Ondiokan, beste 50 gramotxo edo geratzen die, beraz, hori mesedez... Aztelen gozoetak. Hori da, norbaitek etxera eramateko, zegu ja, lau errezta prestatu ditugu pastakin, prestatu dugu, beste hainbat plateretan, eta gaur hori, badauz errezta batzuk, liburu baten irakurtza dituzunak, edo jatetxe batek inspiratuta itxe dituzunak, hau da, sobrasadak inspiratutako errezeta edo plater kombinatua. Eta, kontserba batekin, barazki fresko batzukin, egingo dugu un plater gozo eta berezia. Oso, ondo. Zuk zeuk? Nik aurreatu nizuen atzoolako, patata tortilla antzeko bat, bakizu italian iten dute frittata. Bai. Izango da, frittata nola iten dugu, ingo du patata eta kipula. Orduan izango da, hori, arrautzakin bilduta juten da, labean inbeharrean, sartaien ingo dugu, baina izango da hori, patata tortilla ezberdin bat, osagaia berdinak, patata kipula eta arrautzak, gero gazta pixka darama, espezie bat, baina Italiako olako, guri kopiatu entzioten. Kopixak edo originalak, errezeta lehena behintzat, holaxe joango da. Alberginia, 35 minutu, 180 gradutara erre ingo. Gero pitxartian, gopor txiki baten, tainia, gazapur bat eta limoi erdin zukuakin nahasi. Urotzak geitxu, biko jarrakada edo, eta krema bat ingo, hori gorde ingo. Kasolatxo baten, olixo desente jarri da txitxirioak bertan frigituko ditugu. Pitxartian, perrexia eta martorixa ondo txikitu, eta tipuleta julianan ebaki. Txitxirioak iragazi, gatza bota, eta epeltzen utziko ditugu, gero, oliba olioa, limoi erdin zukua, da belai usaintxua eta tipuletakin nahaste. Zartagin baten olixua eta sobrasada jarri, aragisak bere olixua askatu arte, eta azkenik plater baten jarriko taini krema oinarri bezala, gainean alberginia erditik moztuta, sobrasada olioa eta txitxirioen salada. Beraz, hasiko gara, hemen labeko erretiu handi bat jarriko bakarrik alberginean dako, baina holaxe. Baina hobeto erretzen da handi batean. Bai, egisa da, denbora horan murriztu nahi badugu, erditxik zabaldu, mosketa batzukin, oliba olioa jarri da. Baina, bestela, nahi badugu barrukoa ondo itxia, hola zuzenean jarriko. Bale? Gero gatza da olixo eta hori gero jarriko. Oso ondo. Nik egia da, osagaiak hasi nintzenean irakurtzen errezeta honetakoa, Patri, txitxirioa, tainia, alberginia, eta esan nuen, horako errezeta arabiarren bat erota. Gero, irakurtzen pixka gidoia gainetik, eta ez da izer da, errezeta era bat veganoa, eta ez da izer da. Veganoa nik ez nagoen, esan veganoa ez, gure lagun batek. Eta gero, txak, sobrasada, esan, ostra, hau da fusioa. Mediterraneoko fusioa indan hor herrialde arabiarrak eta pixkator nola da, Mallorca, eta inguru hori Menorca, eta horako zerbait, hori izango da, ez? Asmoa hori da. Nik uste baiet. Asmoa, hori, fusioa itxia. Eta, sobrasada beste behin, zehosekin, erabiltzea. Kasunetan, tainia eta txitxirioekin, ez? Ekialde hurbilera gogoratzen dauzkura, baina han nola ez sobrasada ez. Egon godia, agian iskutuan jaten dutenak, ze hori ere badago, normala moduan. Eta, baina, holan jatetxetan dezut uste eskainiko dutenik. Agian, holan ez da, Europearrendako eta dauden, holako jatetxeak eta egongo dira, ez da egia esan, ni egia da, hor, Arabiar herrialdeta, Afrikan egon da nau, Ego Afrikan, baina Marrokosora joteko gogoakin gabiltza, eta, ia datorren urtean neguan agian urbilduko gara, eta hori, umeek eta beste kultura batzuk. Eta politxa da, eta, urbil dau, egisa esan, egazkinean, biru ordu eta guztiz aldatzen da, gastronomia, kultura, eta politxa da, eta jende jatorra dago. Hementxe, ingot, palateran joango dan oinarrixa. Orduan, saltza bat egingo tainia oinarri bezala, gatza jarriko zau, ontxe limoi zukua, eta gero ura putxo bate bai. Eta orduan hori joango da, gero oinarritza. Tainia da sesamoan pasta. Oso birrindua, oso krematxu geratzen dana, baina, zapore potentia dauka.
Beraz, ez pajatzu hain beste gustatzen, hemen aldosuena da nahasi jogura apurtxo batekin edo esneki apurtxo batekin, saporia lehuntzen. Lantaldeko batek arazoa dauka, Patri. Errezeta honekin, eta gehien esan du, gure errezeta guztiekin alegia. Hemen ikusi ditu, 50 gramo sobrasa da, errezeta irakurtzenan, 100 gramo tainia eta gatza. Zigorren errezeta, ekipula bat, 6-5 arrautza, gatza. Eta bere galdera da, zenbat gatz? Gatza da, ero guztuen arabera, ez da eskatzen dutuna. Zuk hartu, bota pixkat, eta probatu, noski dena probatu behar da. Zer badaude egia da rezeta batzuk, hartuta, koiarakada erdi bat gatza. Guk hemen hartzen ditugu eta tamaina ezberdinako koiara da. Ze koiara? Zein izan behar da? Egia da, gramotan eta jartzen danean, normalean izaten da, oreak eta itzen ditugunean. Oso zehatza behar danean. Adibidez, pizza ore batek, ez da eskatzen dutzun gatza, baizik eta 2 gramo, kilo, 1 kilo bakoitzako. Olako zehose. Baina bestela, holan, erretak gasixetan eta, begiz eta eskuz eta hor dauela sukaldari bakoitzan eskua. Lankide horri bialdu dio ni bideo bat oso polita dana, agertzen dire pikote bat, ez? Zutane pikote eta nire amari ditzen digu. Ama, pasatuko diazu mesedez hori zuk egiten duzun pure gozoaren errezeta? Bai, noski? Apuntatu. Gastan apuntatu, olioa txorrota bat. Nola txorrota bat? Zen bada txorrota bat? Lekak eskukada bat. Zure eskua edo nire eskua. Azenarioak ikusten duzuna. 2 iruz, ez dakizuk ikusi. 2 ero iru. Patata bat, ertaina, ez handia ez txikia. Holan ez da sekula kosinatzen ikesten. Azemazara, holan, zehatzmeatz dana galdetzen eta nahi dituzu xehetasun danak, azkenean zuk be, horrek mugatu itxen zaitxu nola, bai, Patri, bideo hortan oso argi esaten du bikoteak, beraiek harrapatu digute trukoa. Ez dute nahi, nik nire alabari sekul ez diot ondo esango, ez dudalako nahi berak nire truko guztiak ikastea. Ez du nahi errezetan ni bezala itea eta ni nahi dudana etxera bueltatzea, nik egiten dudan pure gozoa dastatzera. Ze bestela ikasiko du eta ez da etorriko etxera berriro bueltan niri bizitan. Da estrategia gurasoena. Ez, behitxu, nik bakizkit, adibidez, aragi bolak itxen. Baina, denbora hori aurreztearen, nik nahi xaut amak eitxia. Beraz, lasai, ze truko danak erakusten batzazu bai seme alabeik, joango jatzuz etxera, ondiokan. Claro. Hemen txoin barkatu, Ura gehitzen azinez, 2 koiaraka da, gero 3, gero 4, eta testura, holan, saltza krematxuena, hau edo ikusten duzu kolorian aldatzen dela, eta testurian bebai, beraz, hau oinarri bezala joango denez, gorde ingo. Eta hasiko gara, txitxirioak frijitzen. Honeia, txitxirio egosia dira, kontserbakuak, eta holan bebai jartzeko aukera badau. Baina, frijitzen baitxugu. Eta, alberginia labean dugun ontan ere, labea erabili nahiko bagenuke, labean ere inaldo ditugu hauek, ez? Azkenean kurruskari geratzeko, ez? Bia batera. Oso ondo. Azkenean, ni nahi nuena gaur joan gatzera, ez? Gatza badakigu, dena bezala, gizakiak gatza behar du, jatea, sodioa behar du, eta behar dugu gure egunerokotasunean gatza hartzea. Baina, hor bakigu, neurri asko gehiegi hartzen badu, kaltegarria da. Eta hemen kontua da, ez da zenbat gatz botatzen diogun guk prestatzen ditugun jakiei. Hainbat eta hainbat jakik, beraiek ja gatza, batez ere prozesatuak direnak eta gatza ekartzen dute, beraiek. Txitxirioak, egosiak, hauei gatz pixka botatzen diete, osagaietan agertzen da. Gatza badaukate, zer esanik ez, ogiak gatza dauka, gutxi, baina gatza badauka. Erosten baditugu prestatutako hainbat eta hainbat gauza horretanak gatza dauka, ez da guk azukerarekin esaten duen berdina, ez da guk erabiltzen du kafesinari botatzen diguna baizik eta jaki pila batetan gatza badago. Baina hortan, bakitzuzetan igertzen dan pila bat, gero emoten dutzun egarri xan. Zebadoz plater batzuk, igual, momentuan ez dutzula igertzen horren oso gazixak, baina gero ura etengabe edaten zauz, eta hori da zure gorputza deshidratatu dalako hainbeste gatzekin, eta ura eskatzen dagoelako. Txitxirioak, olixo eta berotzen dan bitartean, erakutzeko zuet hemen, berdintasunak. Jende asko esaten dau, perrexiak eta hau zera martorrixa bardina die. Eta, hemen bi ostotxo. Normalian martorrixena haundixaua izaten da, borobilaua, eta, usaina be,
Usainek ez dizue, hor sudurra sartzen baduzue, baina egia da, gaur egun olako gauza poltsatxoetan saltzen dituzte, eta ezin dira usaindu. Baina hor, ondo argi eta argi ikusten da, Zandako, borobilduagoa izango zen, martorriarena, eta punta gehiago izango lituzke, perrezilak, ez? Uiene, honek... Hori da, ezetasuna. Hau erabiliko lan eskutu bezala, bai, azkenean... Ondo lehortu olakoa potoko gauzak eta egiten ditugunean, bakizu olioa, eta ura oso ondo estirela konpotu dela, zukalderek askotan erratzen. Lehortuko ditut apurtxo bat, eta, basartuko ditugu, baina bestera hori, tapakin. Tapakin gero daukana da, lurrundu iten dela, eta ura bera jausten da, eta txinpartak berriro hasiko direla. Ura hemen dira. Piskat, baina, hor, kontutan euki, golako gauzak, baina. Zenbat aldiz entzuko zenuten, patata frejituak, perfektuak egiteko, moztu patata, gero uretan garbitu ondo, eta garrantzitsua gero, ondo lehortu. Ze patata horiek bestela botatzen baituzue oliotara, baiten dutena da, salto, eta gehien bat askotan, ez da, erredura ez da horren besteko. Baina niri behintzat, ematen diona ernegua da gero sukaldia hartzen dela, kristo inda, eta, gero hori garbitu beharra dago. Bai. Zengo dio ba. Hori, esaten dena, gatza hor badago, nola da, honen osasunen mundu erakundeak, esaten du, gutxi gora era 5 gramo egunean hartu beharko genituzkela, eta hortik, 4 eta 7 gramo bitartean jartzen dute neurria, ez? Gehiegi hartzea ez da ona, baina gatzik ez hartzea, hau da, gatzik gabeko dietak ere, horrekin kontu zibili behar da. Gu, ez gara espezialistak hortan, baina badakizue, holako zerbait eukin ezkero, medikoa garen ajun, eta beraiek esango dizute, ingo dizute frogak, eta gatza murriztu beharran, egia da, jendea gero eta naguzioa niri tokatu zait. Lantegi batean lan egitea, eta lantegiko gehienak nahiko jende nagusia zen, eta adin gutxi gora era 50 urte inguru zen. Osa, asko zeuden 3 eta pikukoak. Eta nik hor, ziran, hasi nintzen kosinatzen normal, eta danak, mesedez gatza hemen gaude, ez dakiz zenbat gatza daukagula zerutatik eta ez da izeta. Tentsioak gora itxeotzura, ez? Bai, oso altu. Eta orduan nik inuena da, gatzi gabe ikenuen, ez gabe, pixka botatzen nien, baina egia da, gero, nola ditu genion, olioa, ospina eta gatza eramaten duen gailuari. Ai, txoin. Tik-tak, itxoin, Indioak, indioak eta bakeroak beste modu bat ditzeko. Ai, konboia. Oso ondo, Amar Pustarri! Txalo beroa! Hau puntan daukan, Pustutzen ari da gure potea, dagoeneko 18.997.000 euro dauzkagu poto horrotan. Idatzi txoreien abildua ITV.eusera, eta agian eramango dituzue. Honek krispetak ematen dago, hainbeste zaratik jena hona, ez da? Ez da egia, kontu zen, ez? Bada espada. Hori da, bate deitxingo da, horregatik, ez du inorga ditu, eta parkatu deitzen nuen 18 milioien nola dira arauak, ero jolas horrenak, nahiko, egongo hasien 18 milioi, patrietanien menezkinen egongo horratzean kutsa bat eukingo da nien, 18 milioekin. Bueno, eta gatz barik kosinatzia bebai, ez da bakarrik pertsona helduentzako, baizik eta ontxe ume txikixek bebai, uste 2 urte betetzen daben arte edo, ezin da gatzik jan. Ezkenen eure korputzak, ez dauz, helduak edo, gatza gonartzera, ez? Gatza ez azukria. Honek emotu ez da bilurra? Tapa daukau, ezkerrak tapa daukau. Martorria bakizu dala gauza bat, ero asko maite dugu, ero ez dugu maite ezer, jendeak ezin du ikusi. Nik, egia esan beti, identifikatu izan dut Martorria holan, Brasilen eta Mexikon da errezeta pilaten dago eta Ego Ameriketatik, ez? Baina hori Europarrek eraman zuten Martorria Ameriketara, bez? Lehen han ez zeukaten, hau Europa hegoaldetik eta datorren jaki bat da, eta, egia da, gustatu zen, eta hor dago jende bat ez da, kolonia usai hartzen diola. Ja, Martorri xai, ez? Badok gauzei berezia. Nik entzo xaboian. Xaboia. Eta gero entzo dara zehose genetikoa. Bai, eukin berdozu, segun gen badaukatenak xaboia desatze gine, esaietena gustatzen, eta beste
ni bezala gustatzen zaia. Nik, da freskotasun ematen dio, zapore gozoa dauka, eta ez da berdina, guk hemen erabilizan dugu, hasia erabilizan dugu ez da patre, hautzean nolan birrinduta, eta freskoan. Freskoan eta hasiak ez daukaz ikusirik, ez berdina dira, ni oso freskosalean naiz, eta egia da, gero eta gauza gehiagi botatzen ari naiz, eta holan, normalen gauza freskoei, eta, bueno, etxean ez dute zer. Ni, sartzen jo naiz, holako gauzak ez dira esan behar. Sartu eta zerbait esaten badute, ez dakit, bai? Ze zaporea. Bai, igertu dut azuzu? Igertu. Bueno, etxean ez dute jartzen, eta, bueno, gaur egun eskuragarri dagoen, barrezki lehen... Alata bez, pajatzen gustatzen, perrexilla, edo beste belaruzaintxu bat olan guztokoa jarri, edo ez jarri, zabez? Eta ez da eze, pasatzen, nik martorixakin egiten da ondo txikitu, perrexillakin berdina, eta ontxe, tipuletakin berdina. Txitxirioa agia, utzi ditxugu entzuten, sua, kendu dutelako, eta ontxe ingo itxugu iragazi, eta horako entzalada epel batein, bai, martorria, perrexilla, oso ondo. Tipuleta, eta limoizukua eta olibolioakin. Bueno, oin, Patri, haitxu, ze hau benetan, eta zuek ere haitxu, eta hau benetan egia da. Hau da sinesmen ariketa bat. Esaten dute, martorriak arrakastarekin ze ekusia omen daukala. Arrakastarekin? Bai, arrakasta izatearekin, ez zito. Niri inoke nago ikusten da, ni martorria hartzen dut, eta kale guztiak jendea behir, baina iragarkia, zu imaginatu telebistan. Imaginatzen, saiatzen noz. Haitxu, aspertuta kalean inork zugan ez erreparatzeaz, nekatuta behin eta berriz edonon eta edonori zure izena zein den errepikatzeaz, ospea lortu nahi duzuen lagunok, hemen duzu aukera, sartu martorria zuen bizitzan eta bidali zuen anonimotasun, zistrin eta utzala pikutara. Norek idatzi dago hori? Martorriarekin, baina hau benetan da, hau dau sinismen bat hori esaten duena, bai, zare, hor dao. Martorriarekin egun batetik bestera ospetxoa izango zarete. Erosi orain. Eta hau da gero ez da gizu, farmaziako gauzak esaten dituztenean telebistan, letra txikien eta azkar esatu den. Emaitzak ez dira guzti fidagarriak. Ez dugu inolako erantzukizunik legalik onartzen. Dirua ez da bueltatuko. Hora letra txikia. Letra txikia eta azkar botatzen dana, eta baina jentea ja, tak, martorria erostera junda. Izan dugu. Bueno, hori baino, zer okerragoa da. Ze gertatzen da. Bueno, esaten dute, zu martorria jartzen bauzu. Osto bat, zure ahosapaian, ez? Mingainan jarri eta ahosapaiaren kontra jartzen duzu. Bale. Ona da edo txarra. Ez, baina animalia behar duzu. Eta nien ez baliosekoa. Zerria. Bueno, baina ni badakit hitz egiten. Ez, animalia bat hartzen duzu, eta jartzen zara berak aurre ikutzen duzu, eta berak zure pentsamendua irakurtzeko gaitasune izango. Zein da zure informazio iturria? Ezin dut esan, hau nik bakizua kasetaria profesionala naizen hontan, ezin dut botan nortu dira nire informatzaileak. Baina, Patri, eta hola jendea hori pentsatzen dauena, eta hori ingo dauena hartu bere hamsterran aurrian jarriko dala. Hemen martorria gora begira, Eta, claro, hamsterra behituko dira, eta hasiko da multak ematen hortan. Nik agindu diotori! Surrealista, Jendia oso gaizki da. Jendia eta gaurko programa. Hementxe. Bueno, telepatiarako balio du. Martorria, guk kasunetan txitxirietan jarriko, hau ez dut inungo iragarkirik salduko, martorria, perrexilla, hementxe, tipuleta, eta, entzalada izango bazan bezala, onduko, oliba olioa eta gatzakin. Gero botakotza hau ospina azkeneko momentuan. Eta hori, bigarren prestakizuna. Listo. Baukau, oinarria, gero gainetik joango da, entzalada. Baukau, hau zera, alberginia prest, edo labian kosinatzen. Eta ointxe ingo da. Azutan, eban ja alberginia ataz? Alberginia bai eramango da. Beraz bitxuzlako entzalada. Goxua hemen, gero ospina jarriko zauna. Eta hementxe, sobrasarekin, hau olixo mota hau, egin jogu behin baino gehiagotan orduan. Jartzen dozue, oliba olio txorrotada bat, hau sobrasarekin, sobrasada freskoa izaten bada, hau da, estekia egoten da, holan zuzenean bere olixua askatuko dau, baina guk oliba olioekin lagunduko. Hau da arrazoia, errez dau veganoa ez izateko. Vale.
Hau ez baluke izango, vegano izango zen, lakteorik ere eskenuke izango, glutenik eskenuke izango. Ordan, saltzituzte sobrasada vegano hitza daukie, baina, saltzen da, olako pate antzerako bat, itxen dela tomate lehorretkin, honek olixotan datorenekin, eta, pipera utza egisa da, gogoratza oskula, putxo bat txoixora, txistorra, sobrasada hortara, ez? Pipera utzketuak. Eta tomatekin itxen da, eta pinazi batzukin, eta, bardin-bardina ez da, baina bada, ez dakit, olako, modernitate bat. Beste aukera bat. Animaliak aipatuta, animaliak, asko, askarrak direla badakio, baina zenbatzen ere badakite, zenbatzen. Txinpanzeak eta jartzen diezu poto ezberdinak janariakin, eta gehien daukanera juten dira. Lehoiak ere, besten etzaien horroak entzuten dituzte, eta horrekin kalkulatzen dute, juston, oiegu baino gehiago dira. Hemen bator talde handisa, ez? Bai, eta bagoaz hemendik. Arraiak eta, badakizu, arrai txikiak eta nola multzo handitan da juten diren itxasoan, harrapakarietatik eta babesteko. Badakite zein multzo dan handia holan behiratuta, eta esateko, ni ongo hauekin bizilagunekin noa, askoz gehiago direla, eta hor, aukera gehiago dauzkat, holako, ez da hit, marrazo bale batek niri ez jateko, ez? Eta horrelako gauzak eta egiten dituzte. Badago, bestat, ez da animalia, baina, nola da, landare aragi jalea. Bai, eulixak eta eltsuak eta... Eltsua da, horrek, antza, hau ja esatea, itxaiten badaki zenbatzen duela, zenbat, pausuak ematen ari den gainean, nik horre, kontatzen dakien esatia hori ja da, horre nabaritzen du hor zerbait barruan dagoela, eta goa izten du, eta listo. Zeguk egia esan, hori izan diogu, guk etxean izan genuen nolako bat, eta belartxo batekin zirikatu iten genion. Horan, eltxo baten hankak izango hasian moduen, eta goa itxiken, zabe? Ze gaiztuak? Gaiztuak, ez? Jolasten ibiltzen ginen berakin. Adiz, izena zeukan da, ez goratzen izena, ez, galdetu. Hemen zigor, gogoratzen duzu, ospina esaututela, baina hasieran limoian zukua esan dutut, esaten aben, zeitzen dago beste limoi erdiko. Banekin zerbaiterak, ez? Hemen txatragu sobrasada saltzau olixuakin. Hori da, gero gainetik botatzeko izango da, ez? Hori da, hemen txaukau limoi zukua, gainetik botakotza duguna. Azkenean, honek zapore zitriko aukiko dauz, bauzkau hemen limoia sartu dugu, hemen limoia sartu dut zaue bai, sobrasada, eta ontsa geratzen da, alberginian egosketa bukatzea labian erretzen daukagula. Beraz, itxoengo itxugu 10 minututxo, eta bueltan dana batera sartzatuko dugu. Ontxe bai, dana prest. Oinarrean joango dan, taini, krema, ikusten duzu ez, lagu krematxu. Hemen gero gainetik joango dan, sobrasada olioa, entxalada, epela edo, txitxirio nasketa hau, eta alberginien jogula da, erditik moztu. Haulan zerbitzatzeko egongo zen, baina niri gustatzen jat, aputxo bat, txigortzia eta emotia azken ikutua plantxan, ez? Oliba apurtxo batekin. Zenbaki kontuak ari ginela, Patri, nik hau ez dut ezautu egia da, baina entzun izan dut egin izan dela toki batzuetan. Hau da, jatetxetako matematiken estrategia. Zertan datzen. Mai batean, 3 lagun etortzen dira jatera, eta 7 kroketa ataratzen dituzte. Karo. Ez da holan bakoitzan dako banat... Ez da bakoitzan dako, orduan zerrein behar dute? Beste razio bat eskatu. Baina hori normalian gaur egun esaten dutzu. Sortzi sari atarako zuet bi geixau da gero. Hori da, razioa izaten da, hemen esan duguna behin baino gehiagotan, ez? Guk aragibolak jatetxetan da izaten da, ez? Razio bat dira 3. Baina gero esaten du, bion artean banatuko dugu, aragibola banatuko dugu, ordan 3 beharrean, 4 jarri. Pentsatzen den matematikak alderantziz esan bestalzula, lengo gunean joan nintzen jatetxe batera algortara lagunekin, da ginen 7 lagun. Eta eskatu genitxun, 5 pizza, eta hola, natxo batzuk elkar banatzeko. Erribana ireko, bale? Hau da, 6 plater. Eta neskiak esauzkun, beste plater bat eskatu biozue. Eta gutxi da, pentsatzen da, gutxi da guretako. Eta ez, pertsonako jartzen basarie hemen, plater bat biozue eskatu. Derrigorrezkoa da plater bat eskatzea. Eta baina gero postiak eskatuko itxu, da holan. Eta berak, ez hau da... Euren aragua, etxorretako. Euren aragua, eta bai, erreserban jartzen zauen online, ez dakizu. Eta emozostan? Erzeko lentzunga benean. Amorro, emozostan. Eta egia da, mundu hontan, egongo direla jatetxeak horrela egiten dituzela gauzak, hartuta, nahi, eta zenbakia beti izatea, hori,
3, 5, 7, horrela izatea, beti bat geratzen, batek egoten, lasei, nire ez dut jantzazu ezuet bestea, ez? Baina, egongo dira, eta besteatzuk eskatu ingo dutela, beste bat. Atari guzu beste razio bat mesedez, hemen, geratu gara gabe. Eta egongo da jendea egiten duela hori, horrela, naita hori gertala di. Nik esate izuet, ez dut ezagutu, eta normalean lan indudan olako tokitan, zerbitzari etortzen badira, guk sukaldean hartzen dugu, jakin da, beraien artean banatu behar direla. Lau direla, jartzen ditugu, sortzi jartzen ditugu, baina beti bina egoteko, bakoitzatako, tokatzen dara. Logikoa dan bezala. Bai, logikoa dan bezala, baina beste batzuk beste logika batekin pentsatzen dute. Negozioan logikan gehiago. Hori da, eta holako jentea beti hongo da. Baina horrek azkenean nik uste du luzetara, horrek gauza jente entera biten da, eta bai, gaur egun egia da, jende asko behiratzen duela sare sozialetan ero interneten jatetxe baten iritsiak, ez? Eta horrek balekoak dira, baina osagokoak batez ere jendea holan astero etorriko dana da zure inguruko jendea. Bai, eta zuk lagun bat egizaten bat zu gaitu. Hemen hau egin jozti, edo... Hori, eta dana enteratzen da, jende enteratu egiten da gauza guztietan. Orduan, luzetara hori, nik uste dut etxe kalte dela, gehien bat hori, horrekin harria botatzea norberan teiatura, eta ez dauka zentzurik. Zigor, hola zerbitzatzen baginu, plater politxa da. Bai, veganoa izango zen. Baina, bueno... Kolore ikutu bat, sapori ikutu bat... Txerri jaleoren bat, baldin badau familian. Baina, bueno, hori iztazetan izan behar, Hemen, sobraza da apurtxo bat, sobraza da olioa, eta listo, emotu pikantia dela. Ez da bat pikantia. Nahi duzu pikantia, nik badu 14, olio pikanten bat. Hementxe, gure albergini errea, txitsirioekin, sobrazarekin eta tainarekin. Eta pikantea nahi izan ezkero botatzea. Gogoratzen zara... Horrek dago kolore arriskutsu bat, ez zigor? Raiu saltzen genuena. Bai. Gero egin duena da, utzi, eta tipula eta zeukan, eta olioa gora junda, behan, eta hartu dut olioa garri. Nik ez da inpikantea, Baina, bueno, hor zen dut, nahi bezu, gero probatu. Bai, nahi bezu, behitxu, zati bat probatuko pikante barik, eta gero pikanteakin. Bueno, hola probatuko. Baina jakintzazula, hemen ekarri zudala nahi bezu txere. Beste errezeta batzen dago, hor dagoela. Hor dagoela, nahi izan ezkero, bauko... Adibidez zure patata torrian dago. Boita, nahi izan ezkero, horri bota heldiu. Eta hemen beste galdera jenteak askotan galdetzen dirala. Alberginean azala jan alda? Bai, jan alda. Egia da, holan labean erretata, pixkat agian gogorra geratu aldala, labean... Eta ez pagatzo gustatzen, holan segitxuan ateratzen da. Baina pizto bat egiten baduzu, Eta pizto horretan nik alberginia botatzen dut, osorik laukitxotan azalda guzti, eta kuiatxoa baita ere. Oso ona. Oso goxua eta... Saltzarekin asko idazten da. Bai. Azpikoarekin, lehen ez dietarra protu da. Oso ona. Eta gainera, nik uste dut honetan irabazle dara, hori ez, zaporien kombinazioa. Bai. Zaukatzu tainia, limoia, diristak, olan, bere usaintxuak, martorria ez bakatzu gustatzen be, ez dauka martorri zapore... Ikutua dauka hor. Bai, txikitsua. Baina, bueno, beste plater oso bat, txurien egin duguna, eta oso goxo gainetan. Eta sobraza da, ondekan bauzko beste 50 gramo, beraz? Asmatuko beste zehoz, Tortillari sartuko diego, venga, tortillari, fritatari, sobraza pixka bat. Itali? Patata tipulla frittata. Hau itxen dugu errezeta italiarrak dienean. Txe. Ez hori argentinarra. Bueno, bai, egingo duguna da, hoxe, hemen patata egosi batzu dauzkago, kipula, ez daukana gure hango errezeta patata tortilla gureak hemengoak, izango zen eskaia eta gazta. Bueno, eta patata bebai. Eta patata egozia doala kasu honetan, eta errezeta horrela da, Baina, bueno, azalduko izuen nola egiten dan, eta az gaitezen lanean, da ikusiko duzu zerreza, eta beste aukera bat dela. Sartagin bat zutan jarriko dugu olio pixka batekin, kipula xerratan moztu eta bertan erregosten utzi. Patatak zuritu, laukitan moztu, eta hauek ere kipularekin bat erregosten utziko ditu. Arrautzak irabiatu, gazta birrindua eta eskaia gehitu, eta hau sarteira botako du. Utzi pare bat minutuz egiten, buelta eman, beste aldea egin eta zerbitzatu.
Orduan, hori ezberdintasuna da, patatak egosiak erabiliko ditugula, eta, hoxe, eskaia botako digula, hemen gazta egia esan, patata tortilla beteak eta hauek gazta pilatek eramate dute. Baina, bueno, eta gazta nomanen xarratan guk, bueno, Italian gauden hortan, Parmako gazta erabiliko du, baina edozein gazta ondu, balio digu, Hori da, eta, bueno, egisa da, Italian ikutua emate dutzala gaztak, eta hemen txebe bai, sartu halko ginuke, tomate lehor batzuk oliotan, edo lako zehoz, Bai. Fritata egia da, sartaginen itzen dara, labian bebai, eta zerekin lagundu, entsalada fresko batekin, edo saltza batekin, krema batekin, zehoze, harinakin, tomate freskotxo bat, azkenean tortilla zatitxo bat, edo zerekin ondo doia. Ni fritata azkenean, iruditzen zait, dala oso antzekoa, ez da gide, enaiz hartuko hemen, ez da urrandita, baina italiarren kitxilorreinan berzioa ero, ez dauka oinarririk egia da, ez dala oinarrian egiten hemen izan du fritata egin duen garizain zuriekin da duela urte asko, eta han botate genion, hori arrautza ez negain pixka bat gazta botatzen genion, eta bazan kitx antzeko zerbait, ez, arrautzakin bilduta doan zerbait. Baina, bueno, ez da egite, Nikolan bota dut, mintzea. Frantzesen bat etorriko da, kitxilorrenak, dauka esne gaina dauka hori auskorra dauka. Bai, bueno. Bai, baina egia da, bueno, borobila dela, puxketotan zerbitzen dela, eta arrautza daukala, ez? Beraz, bueno, bauko antzekotasunak, bauzka. Bai. Arrautzak hori bai, berez isa gaurkua gainera, ez? Uste dut arrautza bat berez isa dela, ez? Bueno, bai, a ber, atzo, claro, arrautzak guk, 15 urte behar ditu nera bizateko, arrautzak egun batetik bestera nera behiten dira, eta ja bibote ateatzen zaie. Atzoko arrautza, hor geneukan, eta zigor, 15 urteko bibotia puntutxo batzu die, horreia dauka 55 urte, Bai, zera, nire kuadrian 15 urtekin bat afeito iten zan. Osa, bizarra egin iten zan. Dara, bizarra, eta gero, 17ekin, ja goizian bizarra egin, eta iluntzerako ja bizarra atara iten. Baina ez esan kuadriakoan izena, Ez. Badazpada, beti. Bueno, baina bera badaki. Peio, bai. Ez, beti kasten da bere izena. Vale, ya está. Listo. Bueno, arrautza berezia komentatu notun, 2025ko urriak 7an, Argentinako Patagonian, aurkitxo zabien dinosaurio arrautza bat. Baizela. Osa, horrekin, ostrukarena baino, desente handio, ez? Gainera, ez zaukien holan konfiantza hundixa, egixe izango zan edo ez, antza zauen, luraz pixan, baina 2 edo 3 zentimetrotara. Hau da, ez zauen asko lurperatu. Eta zauzkan, 70 milioi urte baino gehiago. Claro, baina ikusiko duen jentik eta esango zuen, nola da posible? Arripusketa bat izango da. Ez gainera, ikusten duzu da, arrautza itxura daukata da, forma perfektu da, gaina oso ondo kontserbatuta da, hori da, deigarrixa dana. Beraz, bueno, arrautza fosil batzuk bai, aurkitzu izan die, baina ez dauz hain egoera honean. Eta honek deitza bat entzia, hori, horrekin, holan, ez dakitzuk ikusi duzun telesaia Juego de Tronos, baina holan azten zan, dragoi arrautza batzukin. Aurkitzen zituzten ian, beraz. Bueno, ez dakigu. Bakixe, ze arraza dan, arrautza horren barruan joaniko zana. Eta deitzen da, zure semia jakingo da, zure semia dinosoretan aditua da. Nik behentzun da baduzkat. Bonapartinecus. Hori ez du ezautzen, Bonapartinecus ez. Napoleonen lehengusua edo izango zen. Eta da, dinosaurio txiki bat. Eta aragijalea. Bale. Beraz, ez dakit komedidan hori astea, baina, bueno. Zuk uste duzu, halko bazan, ez zirela saiatuko, ja hori, ez, pelikuletan, ez, Jurasi Warren da iten dana. Zuk uste duzu, hori, posible izango bazan, ez zirela saiatuko dira dagoeneko egiten? Nik uste saiatuko ziela, baina, bueno, egia da, naiz eta barruan ez egon bebai, aurkikuntza oso garrantzitsua izan dela, paleontologia munduan, ez? Eta, bueno, Argentina eta Rio Negroko eskualdia jarri dituztela mapan. Hori, eguneko egun. Beitu, badakizu dagoela dinosaurio baten izena eta aina zuri ezagun egingo zaizula, eta Rexan familikoa dela. Osa, dela holan handi bat, aragi jale zan, bianke gani biltzen zan. Alberto Saurusa. Esku txikiak, holan. Hori, kixakoa Rexak hori falta zitzen, esku luzea batzuk ere, ez dakit. Koitxagoa. Ematen zuen beldurrak ere eskuak. Ene. Txikitsua. Bueno, kipula erregozten, eta esan dakoa, patata egosita doa, eta gero ingo duna da, laukitxotan moztu eta hor gehituko du. Ez dugu desegingo, ez ezer, gero patata pusketak
nabaritu inbardia, bale? Bale, oso ondo. Nik hemen ekartzen dut truko batzuk, ze Pepe Rodríguez sukaldariak, esaten da, patata tortilla perfektua itxeko, ez da hola, askotan misterio handixa dau, eta esaten da, ez hau da sukaldarian eskua, edo hau da, misterioz jositxa dagoa. Berak esaten dau, teknika zehatz bat dauela, eta horako truko batzuk, edo trikimaio batzuk, jarraitzen baitzuzu, ondo adaratu. Bai, bota, jendia, hor adi dago. Nik irako ditu eta nahiko basikoak die, Bakit Pepe Rodríguezek Michelin izar bat daukala, baina, nire ama Juanitak be, honek esango sortu. Eta hobea ingo du, seguro zure ama Juanitak Pepe baino. Ez da, bentzak gure gustora, onena. Bakitu beti familixakua, onena da. Onena beti. Bale, Pepen lehenengo trukua. Patatak mosteko erabiltzen dugun teknika. Ez di izan bier, ez oso finak, ez oso lodixak. Hasi gara, Ja, zeba sentimetro. Gurasoek esate, eskatzen dizuna. Baina zeina, atzamar bat, bi txikio bat. Horbe bai, laukitan, xaflatan, zelan moztu bida bat ona. Bakoitzan gustora. Eta ekero esaten dago, lehen gaiak onak badie, kalitatezkoak badie, tortilla onatarako jatzu. Hori ere jakin dugu, oso ondo txalo bero bat, pependako. Oso ondo, Pepe, bale? Bale, gero, arrautzak irabeiatzia energia zein bidala. Baina pasau barik. Bale, energiaz, baina pasau barik. Ez oso lodi, ez oso fin. Nik ez dakite teknika hori oso zehatza dan, Bakarrik ondo esaten duena da, hori, eta hori uste gehienok gero badakigula eta gaur egun miten duguna da, utzi patatak arrautzean hor melatzen eta zurgatzen arrautza pixkat. Hori esango du. Hori gaur egun gehienok egiten dugu. Orduan, azkenean, nik esaten dugu, gurasoak eta ez digutela kontatzen ezer, Pepek ez du kontatzen ezer, jentea bere jatetxera juteko gero. Hori da. Nahi egiten du. Nik geratu nahi zaber, oin arrautzakin bar ditut. Orduan, nola da, azkar, baina... Energiaz, baina pasatu gabe. Zuk ikusiko zu, nun dauen, muga. Oso, no. Pepe. Baina argi dau, Pepe Rodríguezek, bere trukua dauzka. Lehenko gunean ingauen Jose Andresen tortilla bebai, mikrobin labean, biarrautz eta mahonesakin. Orduan, hori diet truko batzuk ematen dutzuela goi mailako sukaldariek, ez zure kuadriako batek, solan ikasle pixukide batek. Hau, mikrobin labian itxeko, baizik eta sukaldari profesionalek, beraz? Bueno, Oso gaizki. Esko hasinena. Guk esaten dugu zartaian inbar direla, tortillak horro bekien, eta gero, gatza, piper beltza guk ez genioke botako, hori bala, pixkat, Italia, han Pepe botatzen diote, eta gazta. Eta oin, gazta Pepe, ondua, zeizen izango, Pedro. Jose. Joseak dira Pepe. Ni Pedro, Pedro. Peio. Bueno, arrautzak. Ondo noa? Nik uste baietz, Azkar. Energia aputxoa gehiago. Vale. Aputxoa gehiago, jazta. Pasatu gabe. Eta hola bapatian gelditu? Bai. Nik uste tolan ondo geratzen diela. Bueno, tortilla bakoitza egia da, mundu badala eta pertsonen araberakoa, ez? Niri gustatzen jat oso fina, oso fina ez, baina, fina gustatzen jat melatxua eta tipulakin. Beste batzui gustatzen jat, baina, patata aldan enean frigituta. Eta gero gure jefan zenarran trukua, batata apurtxo bat botatzea. Gozo puntua, tipulakin ematen dugula, baina... Hori gustau jaten, oso goxua. Beraz... Hemen, Patri, segundu bat. Han, errezeta ondo jarraituz, jartzen duena da, hartu, eta arrautza bertara botako du. Ez da, guk hemen egiten dugu moduan hartu, eta hemen olio gutxi daukagu, ikuste duzu egin dugu, oinarrian bakarrik izateko, bota dio pixkat gehiago oin, ez itxasteko. Ez dugu ona botako, eta 5 minutu hor usten, nik etxean usten dut 5 minutu hor. Oin ingo ona, boixe, hartu, zuzenean ona bota, eta utziko du pixkat egiten, eta gero buelta, gure hemengo tortilla bati bezala. Horrela, utziko du poliki egiten, eta, ostotxo batzuk, ez? Eskaia ez dutze bota. Eskai lehor pixkat, hartu, tak. Haukenduko, batazta. Horrek ematen zion ikutu berezgarria. Jak, belarrak. Eta oin utziko pixkat egiten, da, platera prest daukat, olio pixkat emango diot, eta buelta emateko prest nago. Hemen,
niri bai gustatzen zait pixkat dana nahastea. Bai. Zer, gero, hemen, ikusten da nora jungo da nori. Ikusten da nora jungo da. Bai, batetik gehiago kozinauta dau, beste batetik gehiago. Hemen truko hon badana da, hori bai, platera pixkat zikintzea, olio pixkatekin, bueno, bitu mendoka broxa, hemen txe. Bai. Gero irristatzeko olioarekin, ero urarekin ina duzu, Baina, garrantzitsua, gero holan... Eta garrantzitsua bai, platera izatea, sartagina baino aputxo bat handixagoa, eta ertzik ez aukitzia hobeto labantzeko. Hemen dauzkau pila bat, eta dana daukateko horan zagoelan, pla, eta gero buelta ematen diozuenean, hor ataskatu egiten da. Aputxo bat burruka gehiago egin bida. Beste truko bat, golpe lehorra. Honekin egiten dana, azpia askatzea. Holan, jo, eta gelditu. Hau da, nik egiten duena bizikletan, 40tik 0-ra. Pinu baten kontra jotzen duenen, pa! Hori ez da gomendagarri, Nik katu mingainakin horan, ertzak eta ataratzen. Bai, baina, azpikoa, askatzeko. Epi... Baina irriparrei. Berez, itxas, nahi nuen egin holan arrautza nahaski bat, hemen, beti esmail, irriparregi. Atarako da. Lasai. Aurrengo aldea, gero izango da politia geratuko dana beste aldea. Hau, azpian geratuko danez, ez da nabarituko. Hau da, truko, benetan, Hau truko moduan erakusten dizuetoin, itxasten bazaizue, hori da, bitu, hemen ikusten duzue, patata egosita egon danez, itxatzin zaigu, ez? Olio pixkat gehitzea botako diot, eta hau honi buelta emango diogu. Eta lortzen dugu honekin berreskuratzea gure bestaldea geratuko da polipolita. Alde hau itxusia, noski? Baina gero berriro beste buelta bat eman aldigunez, orduan, konponbidea dana dauka, Betxu, hemen erakuste ditugu truko onak, ez peperenak. Peperenak mundu osua dakizki, baina norek erakuste dutzu platera, olixua botatzia. Gero, satarratarat emagatzu, holan aputxo bat, improvisatzia onda atrateko. Bakarrik txorienen gertatzen da. Biteli, atzo bota den trukoa, pantxineta iteko. Hartu lehenengo erretilu normalean, eta gero pasasarera, hori, batek ikusi zuen saioa, eta zan zuen, ostra, eta zentzua dauka, eta bere egin izan duela etxean, eta azpiko oinarria gordinak geratu izan zaio lehen, oiz? Orduan, bueno, truko atera ikutzen, eta gu doainek emate ditu guzti horiek, telebistan kobratzen du pila bat, baina, bueno, doainek. Bueno, buelta, platera beti garbitu ona ez bota berriro, ze, hau gordini dago, hemen gainean jarriko duguna, eina dago, eta itxatziko hildako somortxo guztiak hemen gehitu iten dizkio. Aukera dago, horako kutsadura bat egoteko, orduan nahixa dugu garbitzia. Hortan oso garrantzitsua. Eta, gaurkoan ze joango da, melatxua, eina, lehorra... Beraiek oso egiten dute. Bai, ez, fritata normalian izaten da... Eina, labean eina da, kitsch bat bezala, patre. Orduan, eina doana, oingoan ikusten dugu, ez dala itxatzi, buelta emango diot, eta gero berriro beste buelta. Orduan, alde hau ere, ez da geratuko beste abezain lisu eta hori, baina konponduko du, orduan. Eta bestela, zigor nik bauka truko bat, 3. trukoa ona. Zein? Errukula ostotxo batzuk gainetik bota, gazta birrindu aputxo bat, eta listo. Baina hemen ez da biharrik, Errekulari bat daukagu. Ez daukagu gaur. Baina, bueno, gazta birrindu aputxo bat bai. Bueno, lagunok, honekin, gure fritata, eta bain gaina, jakina, hemengo aldea, itxusi dagoela, tatzan! Hemen ez da esebe pasau. Lagunok, gora humorea, gora zue, eta gora euskal sukaldaritza. Hemen daukazue, patata eta tipula fritata. Eta gu, bertatik, Patri. Ez du hartu. Bai, ez itxuzio. Irri barre. Hola, sardezkarekin hartuta txapelketan izango baina... Bai, egiten dugun... A ber, katata holan txapelketetan nola izaten da. Juten gara holan behitzen du da... Bueno, ez dauka itxura txarra, bale. Protuko du? Bai, ez? Ikusten ari dira, egin dutenak ikusten ari dira. Goxua, oso goxua, ze gainera, bauka holan belar usantxuena, arrautza guzti zein dau. Ez da patata tortilla bat, noski, ez da osa da, baina oso goxua. Oso goxua dau, eta, bueno, osasuntxua guaz, azkenean ez gara frizitzen ibili, ez?
patata egosix erabili dugu, eta aukera bat izan daike, astien zehar horan afari desberdin bat eitzeko, eta politxan. Oskailuan sobera daukazuen patata egosi hori, ertera emango diozuen ekin lagunok. Hori da. Beraz, Bixar, famatuen eguna. Bai? Barikua. Biernos, bierro torreko da, lase. Hori da. Etorri eta ekusi, mesedez. Hori da guk nahi duguna, beraz, bihar piztu bete bat eguarri izan, eta etorri dut. Eta ondo izan.